schnelle Wiederholung. Repetição rápida. Había una vez, hace mucho, mucho tiempo, Bazen orain dela denbora asko. Es war einmal vor langer, langer Zeit. Era uma vez há muito, muito tempo. que había una niña con una capucha roja. Bazegola umetxo bat, txano gorri batekin. Da war ein kleines Mädchen mit einer roten Kappe. Havia uma menina que tinha chapeuzinho vermelho. Capuchinho. Era la niña más feliz de aquel pequeño pueblo. Herrialde txiki hartako umerik zoriontsuena zan. Es war das glücklichste Mädchen des kleinen Dorfes. Era a menina mais feliz que havia naquele povoado. Un día, su madre le dijo: Egun batean bere amak esan zion. Eines Tages sagte ihr ihre Mutter: Dia a sua mãe disse-lhe: querida, toma estos pastelitos y llévalos a tu abuelita en el centro del bosque. Maitia, hartu zazu, pasteltxo hauek eta eraman zure amonatxoari basoaren erdialdean. Mein Kind, nimm diese Gebäckstücke und bring sie zu deiner Großmutter. Minha querida, pega nestes pastelinhos e leva à tua avó que vive no meio do bosque. Pronto, italiano.